Bai, zu! Bazenekien unibertsitatean duzun esperientzia hobetzen lagun dezakezula? Ikasleen partaidetza planaren 2. edizioa prestatzen ari gara. Zergatik, unibertsitatea ez baita ikastea bakarrik, haztea, konektatzea eta ikasgelatik kanpo gauza harrigarriak egitea ere bada, zuretzat eta beste pertsona batzuentzat. Hori dela eta zure ahotsa entzun behar dugu. Inkesta labur eta zuzen bat prestatu dugu eta 10 minutu baino gutxiago beharko dituzu hura betetzeko. Zure iritzia lagungarria izanen da zuretzat eta nupeko ikasle guztientzat egokia izanen den plan bat diseinatzeko. Sartu nire ikasgelategian eta bete inkesta zure ahotsa kontuan har dezagun. Gainera, sorpresa bat dago parte hartzen dutenentzat, inkesta betetzen duten guztien artean, zenbait sari zozketatuko ditugu eta asko gustatuko zaizkizu. Bat eginen duzu? Entzun egin nahi dizugu.